Bueno, hau da trimestre edo hiruhile honetako azken ekitaldize forunaren. Ez ekitaldi behar dugunaren. Bueno, planteatu gendunean ekitaldi hau planteatu gendun zubi moduan urrengo hiruhilekoarekin lotzeko. Urrengo hilean, ekainaren 14an, Arriagan egingo da bosgarren irakurketa, klasikoen irakurketa jarraitua. Eta aurton irakurriko da Arantxa Urretabizkaiaren Zergaitik Panpos liburua. Orduan, pentsatu genuen liburua kokatzea garrantzizkoa zala eta liburu hori lotu egin behar dela 70garren amaieran 80ko mugimendu feministarekin. Eta horrela hasi ginen hau antolatzen. Gure asmoa zen sasoi horretan feminismoan zeuden aldeak edo hemen agertzea eta maila apurbete geratu zaigu behintzat hanka bat barik geratu zaigu, esalduko dute hauek gero, hanka batzuk barik geratu zaigu, baina ezinezkoa izan da, falta direnak etortzea ezinezkoa izan da, ezin izan dute. Esan dutzuen moduen, lotu nahi dugu azkenengo trimestre honetako azken emanaldi ekitaldi hau datorren trimestrearekin. Datorren trimestrean ekitaldiak lotura handiagoa izango dute literaturarekin, baina zubi moduan pentsatu genuen hau egitea. Eta dokumentazio zentrokoek utzi ziguten egin duten montai hau sasoi hartako kartelekin eta ez daukate ordenik, baina zelakoa zen orduko zelakoak ziren aldarrikapenak eta ze mugimendu zegoen ikusteko adierazgarrizek dira. Eta gurekin daukagu Arantxa Urkaregi eta Maia Montorio, biak dira unibertsitateko irakasleak, eta biak daude feminismoan sasoi hartako jornada famatu haietatik eta gero hor jarraitu izan dute. Eta nik eurei utziko diet gure asmoa zen, lehen egon gara komentatzen, gero pasa gaitezkela, guk konta dezakegu gure esperientzia, baina zuek ere, hemen zaudeten batzuk, bizi izan zenuten hau ez. Eta, behar bada, gero, egin lehikegu alako aikite amuman zerak, ez? Irurogeta amaseian, eta, segondo nabil, datatan, eta 86an, irurogeta amaseian, eta 86an izan ziren jardunaldi feministak. 17 eta 84. 17 eta 84. Eta, hori da. Kokatzen badugu lehenengoa, irurogeta amasazpian, nik nahi nuke zuek guri azaltzea, zuek zelan sartu zineten historian edo historia honetan.
Bueno, atxaldeon, argi dau ez gago zela modan, ematen du, ikusita hemen bildu garenak, ez? Bueno, guraldi osana dago, horri ere behiratu behar zaio. Bueno, zelan lotu ginen horretara gu, kokatu behar gara garai hortan, ez? Momentu horretan ikuste dut, lehenengo gu beti hitz egiten dugu hasiera markatzeko auzoetan zeuden familia elkarteak eta hori hasi zen pizka bat mugimendu ezberdinak biltzen eta mugimendu guzti horien artean ere emakumeak hasi ziren pizka bat ideia feministen inguruan ere elkartzen edo lehenengo hausnarketak egiten. Eta, bueno, ez dakit arantzan ere ni Santutxuko naz, eta Santutxuko auzo elkartean ibiltzen nintzen, eta, bueno, hasi ginen entzuten batez ere beste herrialde batzuetatik, Europako beste herrialdeetatik batez ere etortzen ziren aldarrikapen feministak, eta, bueno, momentu politikoa ere oso pilpilean zegoen eta beharra handia kalerateratzeko eta, bueno, hemen frankismo garaian egondako estutasun hori edo, ez dakit apurtzeko eta, bueno, orduan, hori izan zen momentuan, nire aldetik behintzat hor kokatzen dut, ez, lehenengo kontaktua. Nik uste dute hori garrantzia handia izan zuela 1975ean Nazio Batuen erakundeak hori emakumeen urtea, ez dakit nola, izendatu zuen, eta orduan hori hasi zen pizka bat hori, Europatik zetozen ideia feministak, eta gero uste dut Madrilen 75aren amaieran edo egon zen topaketa bat emakumeena, nintzen egon, baina bai Bizkaiko emakume batzuk egon zirela. Eta nik uste dut hortik sortu zela pizka bat ideia Bizkaiko emakumeen asanblada sortzeko, ez? Eta esan behar da hori, Amaiak aipatu duena, ez? Kokatu behar dugula feminismoaren sorrera frankismoaren aurkako borroka. Kristo mugimendua zegoen, eta, bueno, hor hasten da, ez? Baina esan behar da ere, alde batetik geunela, frankismoaren aurka borrokatzen genuenok, bai partiduetan edo beste erakundeetan, eta gero beste emakume batzuk, hori, faltatzen den hanka bat, dira emakume independenteak edo, bueno, Lanbroa igual da ezagunena gaur egun, baina garai horretan bakarrik esaten definitzen ziren emakume independenteak zirela militantzia, eskerreko, militantzia orokorrean horren kontra, beraiek planteatzen zuten emakumeok bakarrik egon behar ginela eta emakumeok bakarrik talde feministetan, eta bintzat Bizkaiko emakumeen asanbladaren sorrera beraiek izan zuen garrantzia handia. Naiz eta Bizkaiko emakumeen asanbladan betidanik egon ziren hori talde independente hori eta gero hori borroka antifrankista, frankismoaren aurkako borrokan gendenok, ez? Garai horretan partiduan, MK, LKI eta horrelakoak, ez? Eta, nik uste dut Amaiak beste zegoen Bizkaiko emakumeen asanbladan, eta, hori komentatu, ez? Bai, nirena den giroa pizka bat kokatzeko, baditut hemen apunte batzuk, ikusteko ze gai honen inguruan zer gertatzen ari zen hor, hemendik kanpo, eta, irakurriko dizuet, nik uste dut oso kuriosoa dela, 1970ean Dol Emine, eta nola euskatzen den, izeneko talde feminista holandarraren partaideak ginekologoen kongresu batean sartu eta euren brusak altxatu zituzten sabelean idatzita zuten honako lema hau erakutsiz: gure sabelaren jabe.